Egunon danoi, eskerrik asko etortziagatik. Gaur goizian, Mutrikuko udaleko 2023-2027 legealdiko udal batzeratuko dugu eta ondoren alkate hautaketa burutuko dugu. Lehenengo, adineko maila osatuko dugu eta adineko maila osatuko dute zinegotzi hautetxien zaharrenak eta gazteenak. Zaharrena Elena Zebrian Larrañaga eta gaztiena da Ane Urkiri Ansola. Ane gaur ez da etorriko, ez du hartuko kargua, eta urrengo gazteena Saioa Lezgarai Rodríguez. Elena, Saioa, mesedez, hartu zeuen lekua. Eta honekin adineko maila eratuta geldituko da, udalbatzaren, eraketa udalbatzaren zuzendaritza presidente moduan Elenak eramango du, Zaharrena da moduan, eta bokal moduan Saioak. Bai. Bueno, egunon danoi. Udalbatzaren eraketa bilkura irekita deklaratzen da eta lehenengo puntuarekin hasiko gara. Hau da, udal korporazioaren edo udalbatzaren eraketarekin. Gaurko egunaren aurretik, egiaztatu dira zinegotzi bakoitzen aurkeztu dituzte behien aitorpenak, ondasunen aitorpenak, eta baita ere batera ezintasun kausak egon litezkenen aitorpena aurkeztu dute, ez da ezer nabarmenik ikusi, beraz, danak gaur kargu hartuko duten zinegotzi guztiek, legezkotasun baldintza betetze dituzte. Baita ere eskuragarri dago, udalaren kajako diruak eta kontuak erosein zinegotzik egiaztatu nahi badu, eta baita ere udal ondasunen inventarioa. Orain banaka deituko zaie hautetxiei, eskualdeko hauteskunde batzordeak emandako eskrutinioanko ordenean. Lehenengo, Joseba Palenzuela Arrieta, mesedez jun eseritzen, Ainize Azpiazu Azkarraga, Aitor Itza Iparragirre, Saioa Lezgarai Rodríguez, Inar Mutio Zabala, Ane Urkiri izango litzake, baina gaur ez da gure artean, Jon Aberan Larrinaga, Jon Gambra Ibarzabal, Xabier Izagirre Aizpurua, barkatu. Eukene Arrieta Beristain, Elena Zebrian Larrañaga, Valentin Zumalabe Andonegi eta Inigo Agirre Arrieta. Aipatu du bezala, batera ezintasun arazoik ez da hola, orain zinegotzi bakoitzak egin beharko du bere kargu hartzea. Presidenteak, Elenak, irakurrik deituko dio banan-banan, eta bakoitzak bere zinematea egingo du. Zinematearen formula ondokoa da. Zin egiten duzue edo hitz ematen duzue, zuen kontzientziaren eta ohorearen izenean, zinegotzi karguak sortuko dizkizuen betebeharrak zintzoki beteko dituzuela, indarrean dagoen ordenamendu juridikoari leial izan da? Joseba Palenzuela Arrieta. Bai, lege aginduz, hitz ematen dut mutrikuren eta mutrikuarren interesen alde, nire kontzientziaren eta ohorearen izenean zinegotzi karguak, alkate karguak sortuko dizkidan betebeharrak zintzoki beteko ditu dela, indarrean dagoen ordenamendu juridikoari leial izan da. Ainize Azpiazu Azkarraga. Bai, lege aginduz hitz ematen dut. Aitor Itza Iparragirre. Bai, lege aginduz hitz ematen dut. Saioa Lezgarai Rodríguez. Bai, lege aginduz hitz ematen dut. Inar Mutio Zabala. Bai, lege aginduz hitz ematen dut. Jon Aberan Larrinaga.
Bai, legea aginduz hitza ematen dut. Bai, legeak aginduta hitz ematen dut. Bai, hitz ematen dut. Bai, lege aginduz hitza ematen dut. Bai, legeak aginduz hitz ematen dut. Bai, zein egiten dut. Ondo. Honekin, Mutrikuko 2023-2027 legealdiko udalbatza eratuta gelditzen da. Hurrengo puntua pasako behaz. Hortaz, orain hurrengo puntura pasatuko gara. Hau da, alkate lehendakariaren hautaketa. Bai, hautaketan sartu aurretik zehaztapen batzuk. Alkate hautatu izateko 7 bozka behar dira, udalbatza 13 zinegotzieko osatzen dute, eta gehiengo osoa behar da. Beraz, 7 bozka behar dira. Inorek ez baditu 7 bozka lortzen, izango da hauteskundetan zerrenda bozkatuena izan den zerrenda burua. Hauteskundetako emaitzak eta hautagaiak izango direnak, bozkak dira Bilduk, EH Bilduk 1207, Eusko Alderdi Jeltzaleak 892, Berdeak Ekuok 326. Bozketa sekretua izango da, txartel bat daukazue aurrean, 3 hautagaiekin, eta bakoitzean zeuei onduena iruditzen zaizuenai markatu, eta ondoren jasoko ditugu zuen bozkak. Ez da, 3 hautagaiak aurkezten zehazte, 3 hautagaiak izango dira, EH Bildu alderditik Jose Ignacio Palenzuela Arrieta, Eusko Alderdi Jeltzaletik Jon Gambra Ibarzabal, eta Berdeak Ekuotik Inigo Agirre Arrieta. Bozkak prestatu mesedez, eta oantxe jasoko ditugu. Jasota bozkak, banan kontatuko dituzte, presidentea eta bokalaren artean, atera ala, ozen mesedez izan. Jon Gambra. Joseba Palenzuela. Joseba Palenzuela. Eta Jon Gambra. Bosketaren emaitza ikusita, ez. Bosketan, boskak izan dira, Joseba Palenzuela 6 boskan, Jon Gambrak 5, eta Inigo Agirrek 1. Eta inorrek ez duenez lehen handako moduan gehiengo osoa lortu, zerrenda bozkatueneko zerrendako hautagaia izango litzake, izango da, alkate izendatua. Joseba Palenzuela Arrieta. Orain mesez? Bai, bosketaren emaitza ikusita, edo alkatea izendatuta gelditzen da Joseba Palenzuela Arrieta.
Joseba Palenzuela Arrieta, zure kargua alkate izendatu ahal izateko kargua hartu behar dezu. Eta aitorpen edo zinegite hori irakurri behar dezu. Mesedez, Joseba. Bai, nik Joseba Palenzuela Arrietak, nire kontzientziaren eta ohorearen izenean, alkate karguak sortuko izkidan bete beharrak zintzoki beteko ditudala indarrean dagoen ordenamendu juridikoari leial izan da hitz ematen dut. Zuen aurrian eta Mutrikuko herriaren aurrian. Zeuk bere leku hartzeko. Bueno, orain Joseba, zure lekua arrazazu. Bai. Eskerrik asko da noi. Eskerrik asko da noi. Hirugarren aldiz jartzen nahi zaulki hontan. Hirugarren aldiz gustatuko esaten ilusio guztiekin jartzen nahiela eta hala jartzen nahi ilusio guztiekin, baina gaur jakin deun berri batek pixka tristetuen gaitu da noi, neuri ere bai eta bueno, pixka bihotza bakat ikututa, da honok bezala, Valentin Hiltzaku, Valentin Barronea, eta nire pos dana pixka motelduta dator, baina hala ere, hemendikan familixei lagun eta zer da nahi, bezarkada bat eta doluminak agertzia. Eta hala ere, atzo gabaz posposik eta ilusioz idazten amatxunan testua zeuekin nahi de konpartitzu. Eta hola dio perrepadoretenak. Legealdi berria asteragoaz. 1969 urtean, garai berriko udala martxan hasi izanatikan 12. 150 emakume eta gizonezko mutrikuarrek hainbat eta hainbat erabaki hartu deue mai hontan azken 54 urtietan. Danak ez ditut hona ekarriko, izen danak ez ditut hona ekarriko, baina zinegotzi haiek guztiak kontuan hartzeko gogoratu nahi ditut hemen, zuen aurrian, haien gidari izan zian alkatiak, guztien ordezkari izan zialakoan. Elaxar, Pedro, Juan Mari, Kepa, Jose Austin, Estaniz, Josebe, Jose Angel eta noski Joseba. Eskerrik asko guztiei Mutrikuarren aldeko konpromisoarengatik eta dedikazioarengatik. Izen ezagunak aurrean, eta haien ondokuak ere aipatu ditut, eta haiek gogoratuta, ezin ditut aipatu gabe, utzi, haien onduan, haien atzian, bizi izan diren guztiak. Gizon emakume haiek, mai hontara batzen zianak, herriari emandako denboria, bere bizitzai eta bere etxeari kendutako, hartutako denboria izan zan, eta izan da. Eta udal hautetxi bezala, errekonozimendu berezia egin nahi dizuet, haiengatik hainbeste eta hainbeste sufritutako gurasoei, senarremaztei, seme albai eta inguruan izan dituzten lagun guztiei. Seguru nago, hoiek gure begietan dugun gogoa, indarra eta ilusioa ikusten deuenean, ulertzen deuela eta onartzen deuela gure erabakisa. Herriaren aldekua, norberaren aldekuaren aurretik ipintzia. Neu ere, nire maikideek beriekin bezala, neu ere zorrandia hartzen ari naiz zuekiko. Eta egunen baten, ama
idoia leireteneko itzuliko izuet zorrori denbora eta dedikazio moduan. Itzuliko izuet. Herritarrei ere aipamen berezi bat egin nahi dizuet. Mai hontan batzen gehan guztioi, indarra eta ilusioa ematen digutenak, eurak, herritarrak dialako. Etxetik lanera bidean eta lanetik etxerako bidean, egunero elkar gurutzatzen dugunean, askotan ikusi izan ditut animo begiradak eta askotan entzun izan ditut animo hitzak. Begirada isil eta hitz goxo horrek dia, beraien ordezkari garenoi, gure lanean buru belarri jarraitzeko kemena ematen digutenak. Ba izan daitezela ba, begirada isil eta hitz goxo geixo aurrerantzian ere. Danok bilatzen dugu honena mutrikurentzat. Esan noan, 2015 urtean intziaten elkarrizketa baten. Hala sinistuta nengoelako esan noan aura, eta gaurkuan orduko hitzarrek berretsi nahi ditut. Ikuspuntu ezberdinetatik abiatuta, izango algea gai topaguniak bilatzeko, herri honentzako iparra guztion artean adosteko. Urrengo urtietako mutriku irudikatzia tokatuko zaku datozen urtietan, eta marrazketa horretan, batenak nagusitzea baino, guztionak partekatzen saiatu beharko dugu guztiok. Ariketa ederra dakau aurretik. Mutriku ardanon artean eraiki behar dugulako. Eta eraikuntza horretan, ardura berezia izango dugu mai hontara deitsuak. 13 hautetsi, herritarren ordezkari, batekoak eta bestekoak zuzendu beharko ditugunak. Eskerrik asko zeuei ere, hemen egoteko urratza eman zenutelako. Eskerrik asko, Ainize, Aitor, Saioa, Inar, Ane, Jon, Xabi, Elena, Eukene, Valentin eta Inigo. Ez dira garai errazak norberarenari begira baino kolektiboaren aldeko lanera batzeko, eta zuek danok eman dezue urratz hori. Zuentzat baino, herri osoarentzat egingo dezue lan urrengo 4 urtietan. Eta horrek meritu handia duka. Zalantzarik ez euki horrena. Danon artean beraz, izan dezagula 4 urteko oparua, izango diaune zailak eta zailauak ere bai, baina danon artean konpromisoarekin egingo aldegu aurrea egiteko modua. Gipuzkoako txoko txiki hontatik abiatuta, Euskal Herriaren eraikuntzan ere lan egingo dugu. Gure euskalduntasuna aurretik ipinitza beti eta askorentzat eredu garela presente izan da. Gai askotan, atzetik ibili biharrian noten beti gu. Baina aintzindari eta bide urratzaile izan bihar degunetan, ezin diogu utzikein gugandik zerbait espero dutenei. Pozik, arro eta gogoz ekingo diogu legealdi berriari. Herritarrek eman diguten ardurari lotuta. Mutrikuarrak erdigunean jarrita eta inor atzean utzi gabe bidea eginez. Bide lagunak biharko ditugu bidea egitean, eta hoiek herrian bilatuko ditugu lehendabizi eta herritxi kanpo ondoren. Denak izango dituguta biharrezko. Maite dugun mutriku egingo dugu. Mutrikuarrekin eta mutrikuarrontzat. Hala bedi. Eta beti esateten bezala, nik hitza hartzetenian noski maiko danoi ere hitza hartzeko aukeria eman behar dizuet.
baten batek zozen nahi badeu esan, gaineratu. Bai, egun honi labur-laburra izango nahi, Bai, lehenik eta behin, zoriondu Joseba, alkate berrizea, eta baitza udal gobernua ere. Eta, herritxarren babesa izan dezuez udal hauteskundeetan, eta datozen lau urtetan, gure herritxa zuzentzeko eta gidari izateko, aukeratuak izan zerate. Guk, hauteskundeako meitzak deportibidadez eta normaltasun oso onartzen ditugu, hori zen da demokrazia sistema. Eta datozen urteetan, oposiziotik, ahalik lan arduratsuena egiten saiatuko gera. Nik uste azkeneko lau urtetan ere erakutsi degula, badakigula oposizio lasai eta eraikitzaile bat eitzen. Ez gehala danai ezeskuak, ezetzatiarren aldekoak, eta aurreko lau urtetan ere udaletxe honetan onartu dian proiektu, ekimen, aurrekontu eta beste hainbat gauza, asko eta asko gure aldeko botuakin izan diala, ezta? Eta aurrerantzian ere olaixen izateko asmo eta esperantza guztia daukagu. Gure herriak merezi duelako, mutrikuk eta mutrikuarrak merezi deuelako. Eta onena nahi deulako guk ere geure herriantzako. Eta, bide batez, aurreko maiatzak 18 hauteskundietan, gure alde egin zeuen, IESA behatzeroun herritxarrak ere eskertu nahiko genituzke, gugan jarritzako konfiantza horren txikan. Eta euran eta baitza gainontzeko mutrikuarren hitzare saiatuko gara lau urte honetan udaletxera ekartzen, ezta? Bero keixak, euran ideiak, euran ardurak bide ematen eta udaletxeko erabakigunetara edo eztabaidagunetara ekartzen. Baitxe ere eskerrak eman, Josebak esan duen moduan, hemen gozen 13 zinegotzioi, kargua laga deuen noi ere bai, badakigulako ez dela gaur egun erraza ontako jendia topatzea. Jendiak, ez dakit, eginkizun asko daka, bere bizitzan, eta bere gauza pribatuak alde batea utzi, euran denpora librea, euran afizioak eta alde batea utzi, eta udaletxeai, gure herritxeai, orduak, dedikatzea ordu asko, egun asko, ez da erraza gaur egun, eta zerrendak etxeakoan, badano dakigu zela hiltzen geran, eta hemen gaur egun udal korporazio osatzen dezuen batzuk ere badakigu lagatzeko desiatzen zoztela, baina azkeneko momentuan alderditxak eta hola eskatu dizugulako, eman dezu pauso bat, ez dela urte ere lanian jarraitzeko. Nik uste benetan eskertzeko dela, dagoen alegina, eta esan dut bezala zinegotzi berrizai, lagadugunei ere bai, eskerrik asko, eta baina danon artean legealdi emankor badaukagun mutrikuren alde. Eskerrik asko. Lehenik Valentinen hitzak eskertu, alkate zuzen dituan hitzak eskertuz. Benetan kolpe ederra izan da, olentzero handia izan da, hainbat urtetan, eta ginen suertia berekin konpartitzeko urte batzu, gure elkartetik, eta beraz, pena handi hartzen dugu. Eta eskergarriak hitzakiek. Hau esan da, lehenik, hau esan da, lehengo gauza da bildu izoruniontzea, lortutako garaipenaren gatik, eta gehiengo absolutua berretzi duzuelako, beste horrengo lau urtetarako. Da, lorpen handia, eta opa dizuegu animo eta sorterik handiena, horrengo lau urtei begira. Eskertzen dugu baita ere, alkateak zinegotzi danoi, hemen gauden zinegotzi danoi, zuzendu dizkiguen hitzak, baloratzen ditugu, eta identifikatzen gara, dudanok, nik usten dut, egin behar hortan. Orain, hemendik aurrera, joan nahi pizkat irakurtzen, joan baino apurtxo bat gehiago lusatuko nahi, irakurtiakat, baina esan beharreko bat, uste du, daukagula. Bigarrengoz, 326.000 esker gugan konfidantza azaldu duten herritarroi. Gure taldean, mai honetan jarrita gauden guztiok bezala, herri osoarentzako egingo dugulan. Baina herritar hauen babesa, guri babestu gaituen jendia, ahalmendu gaitu batzordenetako kide izatea hurrengo 4 urteetan. Honekin batera, esker honek luzatzen dira 16 urte luzeetan zehar, gurekin batera, egunan,
talderik onena, hor jarritza daude batzuk, eta benetan izan diazelako laguntza, babesa momentu honetan eta txarrenetan. Bueno, ageri den bezala, gorengoan ere, pasadan legealdi izan bezala, gure bozka ez da zertaroko erabakikorra, ez du ezer aldatzen. Hala ere, honen inguruan aipamen batzuk egitea ezin bestekoa iruditzen zaigu, ez gugatik, baizik eta etorkizunari begira, demokrazia osasuntzu bat izaten jarraitu nahi badugu. Bigarrengo aldiz, joan den legealdian bezala, berriro ere gure gaurko ustezko bozka, hau da, ze alkate gairen alde bozkatu behar genuen, aurreratu egin zuten jende batzuk, hauteskunde horretik sare sozialetan. Inolako informaziorik eduki gabe, fundamenturik gabe aurrerapen honi, gure ustez, helburu zehatz bazeukan, guri bozkatzeak merezi ez zuela. Honen aurrean, bi hausnarketa. Besteek zer egingo ote duten aurretik zabaltzeak norberak sinisten duen proiektuarekiko konfidantza gutxi erakusten du. Eta bigarrena, gure ustez, joko politikoaren muina, negoziazioa, akordio bilaketa eta konbentzitzeko gaitasunean dago. Bakoitzaren oinarri eta zutabeak presente ukiaz. Honetzek ulertzen ditugu babes bat lortzeko tresna gisa. Hauetatik beste zerbaitetaz egongo inateke izketan, eta beste zerbait hori ekiditu beharra daukagula uste dugu etorkizunean, gure gizartearen onerako. Lau legealdi bete ondoren, zalantza handia geneuzkan aurkezteko udal honetan 5. legealdi batera. Hauteskundea kanpainan azaldu genuen bazela, hurrengo 4 urtetan asko dakagu jokoa Mutrikun. Hainbat proiektu potoloen artean, Mutrikuko portuko plan bereziaren obrak nabarmenduko genituzke. Guri ikuspuntutik 2005an injustuak eta latzak izan bazien, aurten are gehiago. Beste aldetik, Mutrikuko arau ordezkoen berrikuspena. Hurrengo hamarkadan, Mutrikuko herri eredua finkatuko dituztenak. Bi egitasmo hauei jarraipen zorrotza egiteko udal barnean egotea ezinbestekoa iruditzen zitzaigun. Baina orain aurrera begiratu beharra daukagu. Hurrengo 4 urtetara begira. Ilusio eta gogoz beterik gaude, baina daukagun testuingurutzat oso kontziente aldi berean. Bigarren gehiengo absolutua segidan. Agintean zaudeten taldeak, azpiegitura administratibo osoa, prest daukazue, hasita eta azter daukazuen proiektu denei jarraipen amateko. Ez dezute inorrekin ezer negoziatu beharrik. Hau da, hautatzekoa daukazue, baina beharra ez. Eta guri honek kezka handia sortzen digu. Ez ditugu gehiengo absolutuak gogoko, ez da geuretzat ere. Dudari gabe gure taldea lanera eta portatzera dator udal honetara. Baina aldi berean, azaldutakoa kontutan eukita, alden eta jarraipen zorrotzena egiteko borondatea daukagu udaleren jardueretan. Beharrezkoa ikusten dugulako. Alkateak esan berri daukan hitzak, hurrengo 4 urtei begira, bere jokaeren inguruan, taldearen, agintean dagoen taldearen jokaeren inguruan, aintzat hartzen ditugu. Hau da, akordioaren bilaketaren ingurukoak. Gure zutabeak orain arte bezala defendatzen jarraituko dugu. Beti ere, gure herriaren onerako lan eginez. Guztia azalduta berriro ere sorte eta animorik handiena udalaren kudeaketan arituko zareten ekipo berriare. Eta, oraingoan, bozketan, pizkat esandakoa, udalean konfidantza gehien ematen digun taldeari eskaini diogu gure bozka. Da Mutrikuko berdeak. Mila esker. Batek zehose nahi du gaineratu erki. Jon da Inigo, zuen hitzak eskertuz baitxare, lehen esan dut 12 izan ziala, ez da? Legealdixak 12 garrena izango da. 12 garren legealdiari hasiera eman dixeu, gaurkoan, eskerrik asko,
esandako moduan mai honta etortzeko pausu eman zenutelako, eta urrengo lau urtiak izan daitezela danontzako oparuak. Eskerrik asko, eta honen bestez, amaitutzat emango dugu gaurko udalbatzea. Eskerrik asko etorri izaten dara.